oso garrantzitsua da guretzat, gobernantza bikaintasunaren sigiluaren 6. edizioan parte hartu duten udalak aintzatetsi egingo ditugulako. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet, aitortza hauek baliozkotzeko ardura izan duzuen batzordeko kide zareten Euskadiko erakundei proiektu hau babesteagaitik. Eta horretarako gurekin daude Eusko Jaurlaritzaren izenean, Xabier Otxandiano, Eusko Jaurlaritzako erakunde harremanetarako sailburu ordea dena, eta foru aldundien izenean ere, hortze ditugu Irune Berasaluze, Gipuzkoako gobernantza diputatua, Imanol Landa, Bizkaiko udal harremanen zuzendaria, eta Mikel Pagola, Gipuzkoako gobernu onaren zuzendaria. Eskerrik asko guztioi. Gure herrian, erakunde guztien arteko lankidetza gure denean txertatuta daukagu. Eta hori da gure gobernantza eredu ireki eta maila anitzekoaren oinarria. Euskadi Europan erreferente bihurtzen duena, eta horregaitik harro sentitzen gara. It is an honor for us to have today the presence of Secretary General of the Congress, Mr. Matthew Mori. Gaur, hemen gaude, Europako Kontseiluak eta zehazki toki eta eskualde boteren kongresuak eudelengan konfiantza jarri zuelako sigilu hori 2017an lehen aldiz bultzatzeko. Ordutik hona, 6 edizio antolatu ditugu eta balantzea oso ona izan da. 25 udalerrik parte hartu dute eta bikaintasun sigilua duten 16 udal ditugu. Berrikuntza demokratikoagaitik eta etengabeko hobekuntzagaitik. Izan ere, etengabeko hobekuntza diodanean, dinot, udalerri batzuk hainbat ediziotan lortu dutelako bikaintasun sigilua. Horixe da hain zuzen ere, kasu honetan, Bilboko eta Leioako udalen kasua, edizio honetan, 2. bikaintasun sigilua lortu baitute. Zorionak benetan, alkate eta udaletxea osotzen duzuen guztioi. Bestalde, Errenteria eta Aurretzuko udalek, eloge sigilua lortu dute gaur, zorionak zuei ere, gobernu onaren bidean jarraituko duzuela sinetsita gaudelako. Eta gaur, Tolosako udala ere aintzatetzi egingo dugu, sigilua eskuratu ez badu ere, Europako Kontseiluaren ebaluazio zorrotzean parte hartu duelako, eta horrekin etengabeko hobekuntzan interesa duela erakusten duelako. Eskerrik asko zuri ere alkate eta zorionak ere. Bikaintasun sigilu hori errekonozimendu bat baino zerbait gehiago da. Tresna praktiko bat da, udalok herritarrekiko konfiantza eta harremana sendotzeko. Azken batean, haiei ematen dizkiegun zerbitzu publikoak hobetzeko. Elogeren printzipioek gobernatzeko jardunbide egokiak eragiten dituzte, eta horiek gure udalerrietan ongizatea eta bizikalitatea izaten laguntzen dute. Horixe da hain zuzen ere, elogek ordezkatzen duena, praktika honen komunitate bat. 21 herrialdetako 370 udalerriz osatutako Europako sare bata. En su conjunto, los resultados de esta edición confirman que los municipios vascos destacamos especialmente en participación ciudadana y en seguridad jurídica, 2 pilares esenciales para fortalecer la confianza de las instituciones y para cuidar la salud de nuestra democracia. Vivimos tiempos oscuros y frente a la polarización y el avance del autoritarismo, los ayuntamientos vascos estamos alineados con los valores europeos y los principios de buen gobierno. Alcaldes y alcaldesas somos la primera línea de defensa de la democracia en Europa y ahora más que nunca debemos reforzar el diálogo y la gobernanza colaborativa de la mano de la ciudadanía informada y también participativa. Por ello, además de Eloge, Eudel se ha embarcado en un nuevo proyecto junto al Ayuntamiento de Bilbao y el Consejo de Municipios de Europa. Vamos a ser la sede del primer Observatorio Europeo para la Defensa de la Democracia Local, cuyo objetivo principal es reivindicar y proteger la labor de los cargos electos. En este proyecto pionero nos apoya también Lehendakaritza del Gobierno vasco y os iremos informando de su desarrollo. Gaur, bereziki, udalen gobernantza egokia gidatzen duten gizon emakumeengan jarriko dugu arreta. Hau ezin izango litzateke egin alkateen eta zinegotzien lidergo politikorik gabe, ezta udal teknikarien ezinbesteko lana gabe.
Zigilu hau ez da zerutik erortzen, hori zuek ondo dakizue, hilabeteetan zehar, hautagaiek Europako ebaluazio zorrotza gainditu behar izan dute, gobernu onaren 12 printzipioak eta 72 adierazleak betetzen dituzuela frogatzen duten dokumentuak eta txostenak aurkeztuz. Zigilua lortzeko printzipio guztiak bete egin behar dira, dokumentuak aurkeztu behar dira eta gainera horiek publikoak izan behar dira. Beraz, zorionak bostoi, guztiok irabazi duzue, atzera bueltarik ez duen, etengabeko hobekuntzaren bideari ekin diozuelako. Y hablando del camino, concluyo haciendo referencia a la Odisea de Homero y el símbolo de Ítaca, que nos recuerda que lo verdaderamente valioso es el viaje y no el destino, que el camino, con sus retos, aprendizajes y dudas, es lo que realmente nos transforma. Eskerrik asko. Eta jarraian Europako Kontseiluaren idazkari nagusia gonbidatuko dut hitza hartzera. Deputy Minister, representatives of the Provincial Council of Araba, Vizcaya and Gipuzkoa, mayors, President Aprais, dear participants. Okay, now bear with me. Egun on eta buenos dias. It's an honor to address you today on behalf of the Council of Europe, Congress of Local and Regional Authorities, as we celebrate here in the Basque Country the 6th edition of ELOGE, the European Label of Excellence in Governance. We are gathered this morning to celebrate good democratic governance, to celebrate public trust in institutions, to celebrate governance rooted in democratic participation, human rights, the rule of law, ethics, accountability, and transparency. Values and principles which, when we listen to the noise of the world, are not terribly fashionable. If we look back at just the last 30 days, Venezuela, Iran, Greenland, and of course Ukraine, where we will soon sadly mark the 4th year of war. In all these situations, security is invoked to justify the undermining of democracy, the weakening of international law, and threats to sovereignty. In all these situations, leaders justify their actions in the name of national security, energy security, border security, or cyber security. And when security becomes the overriding logic, everything becomes negotiable, including freedom, democracy, and even sovereignty itself. That's why at the Council of Europe, we propose another kind of security, democratic security. Security built on rights, on laws, on strong and accountable institutions. And let us not be misled by the noise of the world. Many countries in Europe and beyond remain deeply attached to democracy, the rule of law, and human rights. Many countries continue to believe in the principles and values that underpin our international order. And you, today, here, embody this attachment to our common values and to our democratic security. And especially you here in the Basque Country. UDEL and its partners have shown remarkable leadership in promoting democratic governance. You have inspired many other associations of local authorities across Europe, including in my own country, France, where your support was instrumental in launching the second cycle of ELOGE in 2022. Since 2017, ELOGE in Euskadi has been a powerful instrument
for fostering good democratic governance at local level. The strong engagement of the Basque government and the Provincial Council of Araba, Bizkaia, and Gipuzkoa, they put it twice in my speech just to make sure I get it wrong one time at least, but they didn't succeed, has greatly enriched this process. Together, you have supported Basque municipalities in applying the 12 principles of good democratic governance that form the backbone of ELOGE. I'm also pleased to report that more countries and municipalities are joining this collective effort. In 2025, we supported accreditation requests from 6 new member states. To date, more than 370 municipalities in 21 member states of the Council of Europe have been awarded the ELOGE label. I hope that the municipalities represented here today will become ambassadors of ELOGE, sharing their experiences and inspiring others to follow. In closing, let me return to where I began, to a world filled with noise, with fear, and with calls to trade democracy for a false sense of security. The answer of the Council of Europe to this moment is clear. Through the new Democratic Pact for Europe, we reaffirm that democracy is not a luxury for calm times, but a necessity, precisely when times are difficult. That democratic security begins locally in our municipalities, in our councils, in the daily relationship between citizens and those who serve them. ELOGE is not just a label, it's a concrete expression of this pact in action. It shows that trust can be built, that institutions can listen, and that good governance remains our strongest form of security. Here today in the Basque Country, you demonstrate that democracy is not weakened by scrutiny, but strengthened by it, is not threatened by participation, but sustained by it. My warmest congratulations to all the municipalities honored today, and my deepest thanks to the citizens and authorities who made this process possible. This recognition is not an end point, but a renewed commitment to the democratic journey we share. Muchas gracias. Eskerrik asko eta zorionak. There you go. Bueno, eta jarraian ja aitortzak banatuko ditugu eta zuei be emango dizuegu hitza. Bueno, hasiko gara beraz sari banaketagaz, hainbeste itxaroten zauzien momentua, eta bueno, udal bakoitza aintzatetxe egingo dugu, ona igoko sarie eta argazki bat atarako dugu eta gero ja hitza emango dizuegu. Vale. ELOGeko batzorde instituzionala urtarrilaren 22an bildu zen, emaitzen txostenak baliozkotzeko. Berriro ere eskerrak eman nahi dizkiet bai Eusko Jaurlaritzari eta 3 foru aldundiei. Europako Kontseiluko eskakizunak gainditu dituzuelako, batzorde horrek, 6. edizio honetan, ELOGE zigilua 4 udalei ematea erabaki du. Hain zuzen ere, Bilbo, Errenteria, Leioa eta Urretxu. 4ek ganditu dute Europako Kontseiluko 12 printzipio bakoitzeko bataz besteko puntuazioa. Bestalde, Tolosako udalak ELOGE diploma jasoko du Europako Kontseiluaren autoebaluazio prozesua bete duelako. Hain zuzen ere, udal horretatik hasiko naiz, Andu Martínez de Rituerto bertako alkatea gonbidatzen dut onagora igotzen eta diploma jasotzera. Egun on denoi. Tolosako udalean gure jarduna hobetzeko alegin betean gaude eta ELOGek eskaintzen zuen bidea egitea edo egiten hastea erabaki genuen.
esan duzun bezala, bidea egiten hasi gara, eta bide honek ez du helmugarik etengabe hobetzen jardun behar dugu, eta alegin horretan gaude. Gure jardunaren diagnostikoaren ondorioz, Tolosako administrazioak dituen indarguneak eta hobekuntza eremuak identifikatu ditugu, eta bikaintasunerako bidea nondik nora egin behar dugun ere zehaztu dugu. Eskertu nahi nuke diagnostiko hau egiten parte hartu duten herritarrei eta zein langilei. Behaiek gabe, etzan posible izango abia puntua marraztea. Etengabeko ikasketa prozesua izan da eta izango da, eta datozen bi urtetarako plangintza bat prestatu dugu, egokitzapenak egiten joateko, eta helburu garbi batekin, herritarrei gero eta zerbitzu hurbilagoa eta eraginkarragoa emateko. Beste udal batzuetako adibide eta ereduak ezagutzea eta partekatzea ahalbidetu digu prozesu honek, eta elkarrengandik ikastea eta ezagutzak partekatzea kudeaketa hobetzeko oso lagungarria dela azpimarratu nahi dugu. Bilbo, Errenteria, Urretxu eta Leioako udalei beraz, eskerrik asko, zuen eskuzabaltasunengatik. Tokiko administrazioaren xedea herritarrei zerbitzu bikaina ematea da, eta elogek eskaintzen digun tresna honek bide horretan oso lagungarria da. Eskertzen dizugu beraz, horrelako tresnak tokiko administrazioaren esku uztea eta bide hau egiten laguntzeagatik. Lanean jarraituko dugu irmoki eta tinko Tolosako tokiko administrazioaren jarduna bikaintasunera eramateko. Mila esker. Eta orain ja, lau eloge zigilu berriak banatu egingo ditugu. Foru Aldundiko ordezkariak gonbidatuko ditut honagora, banaketa egiteko. Eta alfabetoko urrenkera jarraituko dugu, beraz, Bilboko udalarekin hasiko gara. Bigarren eloge zigilua lortu du, lehenengoa 2021 urtean lortu baitzuen, horrek erakusten du, udalak bikaintasunarekiko duen konpromisua. Hori da jarraitu beharreko bidea eta lortu nahi dugun helburua. Beraz, Juan Mari Aburto alkatea, jasoko du saria, zorionak, eta... Bueno, Bueno, nire lehenengo hitzak izan behar dira, nola ez, zorionak emateko beste alkateoi, beste udalei egindako lanagaitik eta lortutako emaitzengatik, ezta? Así que zorionak Errenteria, zorionak Leioa, zorionak Urretxu eta zorionak Tolosa, nola ez. Egunon guztioi lanik eta behin, nire esker ona adierazi nahi diot Eudeli, Eloge Euskadi programaren edizio bakoitzean egiten duen bultzada eta laguntza lanagaitzik. Zalantzarik gabe, herrialde giza indartzen gaituen alegin partekatua da. Era berean, Europako Kontseiluaren lana aitortu eta eskerrak eman nahi dizkiot, kalitate demokratikoarekin, gobernantza onarekin eta tokiko erakundeen etengabeko hobekuntzarekin duen konpromisoarengatik. Nire zorionek zintzuenak beste udalei lehen aipatu dudan bezala. El sello europeo de excelencia en gobernanza no es solo un reconocimiento. Es sobre todo un procedimiento, un proceso, un camino, como decía antes nuestra presidenta, un proceso exigente que nos anima a seguir avanzando y a ser una institución de referencia para bilbaínas y bilbaínos. Participar en este modelo significa abrirse a la evaluación, compararse con estándares internacionales y asumir la responsabilidad de una mejora constante. En ese contexto, para Bilbao es especialmente significativo, en este caso, igual que para Leioa, revalidar el sello Eloge que obtuvimos en 2021. En esta nueva edición, la ciudad ha alcanzado una puntuación global de 3,76 sobre 4, un poquito mejor que la que obtuvimos en su momento, y reflejando un trabajo conjunto para asegurar una gestión pública transparente, eficaz y orientada
a la mejora continua. Y no quiero dejar pasar este momento sin felicitar públicamente a nuestro concejal, a Gonzalo Olavarría y a todo su equipo, porque si hoy yo estoy aquí es gracias, sin ninguna duda, al trabajo de los empleados y empleadas del Ayuntamiento de Bilbao, a quienes quiero trasladar mi más sincera felicitación y animarles a seguir por este camino. Por eso esta calificación refuerza lo que entendemos que es la solidez del modelo de gobernanza municipal y subraya la fortaleza de áreas clave como la rendición de cuentas, la capacidad de reacción y la apertura al cambio. Elementos que definen a una administración que quiere ser moderna, quiere ser responsable y quiere ser orientada a las personas, a cada una de las personas. Este logro, por otra parte, entendemos que no es una casualidad, es el reflejo de un esfuerzo colectivo, el trabajo profesional y comprometido de todos y cada uno de los servicios municipales, la dedicación del personal público y la participación de una ciudadanía cada vez más activa, más informada, cada vez más implicada. Entre todas y todos estamos construyendo, trabajando para tener un Bilbao común para todas las personas, una ciudad que avanza con visión de futuro, con sentido de comunidad, con lo que eso significa, y con la convicción de que la calidad democrática es la base de una sociedad cohesionada, inclusiva e igualitaria. El sello Eloge nos invita a seguir adelante. Nos recuerda que la buena gobernanza no es un destino, sino un camino que exige escucha, colaboración y valentía para innovar. Y en ese camino vamos a seguir profundizando. Amaitzeko, Eloge bezalako prozesuek argi erakusten dute ze garrantzitsua den elkarlana. Eta nola ahalbidetzen duten udal administrazio moderno, arduratsu eta pertsonentzat orientatu baten garapena. Halaber, udal erakundeen arteko lankidetza sendotzen dute, eta kudeaketa publiko garden, eraginkor eta etengabeko hobekuntzan oinarrituta bermatzeko egiten dugun lan bateratua balioan jartzen dute. Horrelako ekimenek bikaintasunarekin eta hobekuntza jarraituarekin konprometitutako tokiko gobernuen zarea indartzen dute, eta batez ere, gizarte kohesionatu, inklusibo eta berdinzale bat eraikitzen laguntzen dute, herritarren ongizatea erdigunean jarriz. Bidean gaude eta bidean lan honetan jarraituko dugu. Eskerrik asko guzti-guztioi. Eta orain, errenteriaren txanda da. Lehen zigilua jasoko du eta horrela Eloge udalen zerrenda handitu egingo du. Aizpea Otaegi alkateak jasoko du saria, zorionak alkate, eta Irune Berasaluze diputatuak emango dio zigilua. Bueno, egunon guztioi. Eta lehenik eta behin, eskerrik asko esatea gaurkoa bezalako egunak pozgarriak direla, ezta? Azkenean, normalean gure egunerokoan gehiago fijatzen gara akatsetan eta hobetzeko dauzkagun aspektuetan, eta batzuetan ahaztu egiten zaigu, ondo egindakoa balioan jartzea eta gaur bezalako egunak egia esan oso pozgarriak dira. Edo zein kasutan, nik ere nabarmendu nahi dut dagoeneko sarri esan dan kontu bat, eta da, hau ez dala helmuga, Elogek gaur egiten digun aitortza hau ez dala inola ere helmuga, baizik eta, egiten ari garen bidearen parte dala, ezta? Eta bihartik aurrera ere jarraitu beharko dugula, orain arte lan egin dugun norabidean sakontzen, eta etengabeko hobekuntzan murgilduta jarraitu beharko dugula. Baina edozein kasutan hori, esandakoa, ibilbideak edo bideak eskatzen ditu geldialdiak, eta guretzako Eloge hori izan da, geldialdi bat, egin dugunaz gogoeta egiteko eta balioan jartzeko geldialdia izan da, eta baita ere etorkizuneko helburu berriak finkatzeko geldialdia. Ezinbestekoa bideak, ezinbestean eskatzen ditulako geldialdiak, eta zentzu horretan oso baliagarria izan zaigu, eta baliagarria izan zaigu Elogek eskaini digun geldialdirako parada hau ere, Elogek berak edo prozesuak berak eskaintzen dituen elementuengatik, alde batetik
parametro estandarizatuetan gure burua ebaluatu alizatea, parametro konparatiboetan baita ere gure burua ebaluatu alizatea, baina baita ere elogek eskaintzen digu ikas komunitate bat. Eskaintzen digu eszenario edo eszenategi partekatu bat, zeinetan beste udalerriengatik ere ikasi dezakegun. Eta egia esan uste dut hori ere oso importantea dela, sarri asko gehiegitan behar bada oso gure burua oso gure udaletara sartuta dugulako eta garrantzitsua delako baita elkarrengandik ikastea eta elkarrengana jotzea. Beraz, eskerrak eloge bidea egitea albidetu diguten Eudeli eta Europako Kontseiluari, eta eskerrak baita bereziki gure bikaintasun hori gaur aitortzen zaiguna herritarrengana iristarazten duten langilei, eta hemen Errenteriako udaleko bi langile daude, Ainhoa Esnaola idazkaria eta Igaraitz San Sebastian herritarren arreta zerbitzuko koordinatzailea, eta beraiei eskerrak emanez, udal langile guztiei eskerrak eman nahi dizkiet, gure bikaintasuna herritarrei iristarazteagatik. Eta nire aldetik, besterik ez, gainontzeko udalei ere zorionak, noski, y termino reiterando la importancia del camino, de seguir ahondando en la excelencia, porque es lo que espera la ciudadanía de los ayuntamientos, y tenemos que seguir siendo instituciones fuertes, seguras y generadoras de confianza para la ciudadanía. Eskerrik asko. Orain Leioako udalaren txanda da, udalerri honek ere bere bigarren zigilua jasoko du, lehenengoa 2017an jaso zuen, elogeren lehenengo edizioan. Leioa udal aintzindarietako bat izan zen, eta ia hamarkada bat geroago bere konpromisoarekin irmo jarraitzen duela adierazi egin du. Iban Rodríguez alkateak jasoko du saria, honantza, zorionak alkate jauna, eta Imanol Landak emango dio saria. Lehenengo eta behin, Bilbo Errenteria, Urretxu eta Tolosa soriona bebai, zeuei bertan izatagatik eta egindako lanagatik. Egunon alkateak, agintariok eta lagunak. Lehenik eta behin, zorionak eman gura dutziet, esan bezala, eloge diploma eta sigiloak lortu da ben gainontzeko Euskal Udalerrei. Aitortza hau, Euskadiko beste toki administrazio batzuekin batera partekatzeak ideia garrantzitsu bat indartzen dau. Gobernantza ona ez dala alegin isolatua, baizik eta gure inguruko kalitate demokratikoa eta kudeaketa publikoaren maila goratzeko apustu kolektiboa baizik. Hau ez da aitortza hutsa, eredu zorrotz eta konprometitu baten berrespena da, hurbiltasunean, erantzunkizunean eta zerbitzu publikoan oinarrituta. Politika handiak hurbiltasunetik eraikitzen dira, udaletatik, herritarrengandik hurbilen dagozan administrazioak garelako, eta horregatik zorroztasunez, gardentasunagaz eta arduraz erantzuteko lehenak izan behar gara. La excelencia no es una aspiración abstracta, es una práctica diaria que se demuestra en cada decisión y en cada procedimiento. En Leioa, esa forma de entender la gestión pública conecta plenamente con los valores que defendemos: instituciones sólidas, administraciones abiertas y una gobernanza centrada en las personas. El sello del Eloge nos sitúa a la vanguardia europea en materia de transparencia, participación, rendición de cuentas y eficacia. Un reconocimiento basado en un proceso que nos obliga a mirarnos con honestidad, a evaluarnos, a identificar fortalezas y también ámbitos de mejora. Para nosotros y nosotras, este proceso es tan valioso como el propio reconocimiento, porque refuerza una cultura de mejora continua y autoexigencia. En este sentido, quiero destacar de manera especial el trabajo del personal municipal
que ha sido clave en este camino. Mención especial a dos personas que están aquí, que son Leire y Chiara. Un trabajo riguroso, muchas veces silencioso, de recopilación, documentación y justificación de evidencias, que demuestra profesionalidad, compromiso y una profunda vocación de servicio público. Sin ese esfuerzo colectivo, este reconocimiento no habría sido posible. Hoy, Leioa reafirma un modelo de gobernanza que le define, que apuesta por la transparencia, la integridad y la participación como una obligación formal, sino como una expresión de respeto a la ciudadanía. Gobernar bien es cuidar la confianza de nuestras y nuestros vecinos, y ese es el compromiso que nos caracteriza como institución. Desde lo local, desde Leioa, seguiremos demostrando que la excelencia en la gestión pública no es una meta puntual, sino un principio permanente que guía nuestro día a día, nuestro presente y nuestro futuro. Eskerrik asko. Eta laugarren udala, Urretxu. Honek lehen zigiloa jasoko du eta berezitasun bat dauka. 6.800 biztanle besterik ez dituen udalerria da eta erakutsi digu zelan Europako zigilu edo tresna hau baliagarria dan guztiontzat. Jon Luki alkateak jasoko du saria eta Mikel Pagolak emango dio, ez? Irunek? Bueno, Irunek emango dio saria. Bueno, auxilias. Ah, estoy nervioso, Bueno, urduri nau. Olako ura hunditan ez gaude oso hitu eta ibiltzea egia esatuko, bale? Eta berez, txuleta karret, zebestela agian hildoa galduko dut. Baina, bueno, nahiz eta irakurri esaten duena bai zintzoki esaten dut, eta benetan sentitzen duten zerbait bada. Lehen da bizi, bueno, egun guztioi barkatu, eta bestea ere, nola azkena nahi zen, suposatzen dut hainbat gauz errepikatuko ditu dela, bale? Baina, bueno, zorien du, nire ingurundaren alkatesa eta alkate guztik, eta zentzurtan ere, gu ere komunitate batetan sartu geha honezkio, ezta? Horea handia da gaur hemen egotea, Urretxuko udalaren izenean, gobernantza bikaintasunaren Europako zigilua loge jasotzeko. Aintzatezpen hau harrotasunez jasotzen dugu, baina batez ere erantzunkizunez. Gure lan egiteko modua berretsi eta etengabe hobetzen jarraitzeko konpromisua dakarrelako. Es un recordatorio de que no entendemos solo como un premio, sino como una confirmación de que vamos por un buen camino y al mismo tiempo como un estímulo para seguir avanzando. Urretxu es un municipio, como decía Esther, pues con una dimensión humana, con una población ajustada, pero con una idea muy clara de cómo debe ejercerse la gobernanza local, desde la cercanía, desde la escucha, desde la planificación. Por eso, este reconocimiento tiene para nosotros un valor especial, ya que somos uno de los municipios con menos población entre los que han obtenido el sello LOGE en Euskadi, y creemos también que demuestra que la excelencia en gobernanza pues no depende del tamaño, sino de un compromiso y de un trabajo bien hecho. En nuestro caso, la evaluación ha destacado especialmente que hemos sacado buena nota en participación democrática y, curiosamente, eso sí me ha sorprendido, en el total de los 5, en este caso, en planificación y desarrollo sostenible. Más sostenido, pues por lo que decía a veces Aizpea, pasamos tanto tiempo mirándonos a nosotros mismos que cuando abrimos el abanico resulta que el tamaño en el fondo tampoco es tan importante, ¿no? Y estos 3 principios que son, o sea, en nuestro caso no son tampoco conceptos teóricos, sino planes muy concretos pues, de una acción municipal del día a día. Hablar de participación democrática es hablar de abrir espacios reales de diálogo, de contar con la ciudadanía en la toma de decisiones y de entender que gobernar no es hacerlo desde un despacho, sino con los vecinos y las vecinas. La planificación también nos permite no improvisar, marcar prioridades claras y trabajar con una visión de medio y largo plazo. Y el desarrollo sostenible nos obliga a pensar en el bienestar de las personas, en el cuidado del entorno
y un uso responsable de los recursos, pensando tanto en el presente como en el futuro, en este caso de Urretxu. Este reconocimiento es también fruto del trabajo diario del personal municipal, de los equipos técnicos y políticos y de una ciudadanía comprometida y participativa. A todas ellas y ellos quiero trasladar hoy mi agradecimiento más sincero. Nosotros hemos venido con Marijo, nuestra secretaria, y otras 2 personas que han participado mucho, pues por enfermedad realmente, pues no han podido venir, pero bueno, trasladamos desde luego a través de ella y de lo que pueda hacer yo a todo el equipo, pues nuestro agradecimiento. Quiero agradecer igualmente a Eudel y al Consejo de Europa el acompañamiento y la exigencia en este proceso, que nos ha ayudado no solo a evaluar lo que hacemos, sino un poco también a mejorar cómo lo hacemos y qué más podemos hacer. Amaitzeko, bai esan nahiko nuke zigilo hau ez dela helmuga bat, baizik eta bidearen parte bat, eta Urretxuk ere aurrera egiten jarraitu nahi duela, gobernantza hurbilagoa, parte hartzaileagoa eta etorkizunera begiratzeko eraikiz. Horixe da gaur hartzen dugun pixka konpromisoa etorkizunarekiko, eta bueno, eskerrik asko guztioi berriro. Hori da guzti. Bueno, berriz ere zorionak guztioi, eta orain ja ekitaldiari amaiera emateko erakunden arteko sailburu ordea dan Xabier Otxandian hori emango diot hitza. Eskerrik asko. Eudeleko presidenta, Secretary General of the Congress of Local and Regional Authorities of the Council of Europe. I learned a lot about that. Noski Gipuzkoako eta Bizkaiko diputatua eta zuzendariok. Eta bueno, gaur bereziki Euskadiko alkateoi, bai Bilbo, Urretxu, Tolosa, Leioa eta Renteriako alkateok, zinegotziok, langileok, zuzendariok, denoi. Bueno, niretzako placer bat da Eusko Jaurlaritzaren izenean gaur zuekin goizean egoteagatik. Eta alde batetik, gaur elogeko sigilu bat ematen dugu, eta beraz zorionak. Baina zorionak zain, nik gustatuko litzaidake eskerrak emotea. Ze sigilua garrantzitsua da, baina bueno, bidaia hainbat alditan atera da, gaur goizean, eta bidaia nik uste dut sigilua baino askoz garrantzitsuagoa dela. Eta bidaia hori, aman komuniko bidai bat bada, askoz hobeto. Gustatuko lehetxakadake aldi berera bi hausnarketa nagusi egitea, ze hemen gaur protagonistak udalak zarete, baina ikusten dugu hemen bebai aldundiak, eta niri dagokit gaur Eusko Jaurlaritzan izenen egotea. Eta erakunden arteko elkarlana bereziki garrantzitsua da. We have a strong commitment, Mr. Mori, working in a multi-level governance from the Basque Country, with humble, but we think that could be a good way to show in Europe our particular model, and we are at your disposal. Eskerrik asko bebai Euderi, ze azkenengo 6 urteetan, sigilu honen atxean dago lanean, ez da lan erraza, eta bai Eudeleko presidenteari eta Eudeleko lantaldeari, eskerrak emotea. Y como ha salido el camino varias veces, quería cerrar con 2 reflexiones. Mucho más allá del sello ha salido la calidad de la democracia, esa preocupación, ¿no?, en este momento que todas y todos compartimos. Sabéis que el Parlamento Vasco ha iniciado en el mes de enero una ponencia sobre este tema en particular. Será una ponencia seguramente larga, donde podrán participar muchas personas expertas de ámbitos muy diferentes. Es una preocupación, es una vocación que tenemos todas y todos, y en esa calidad de la democracia y en ese camino, y recogiendo, y con esto cierro la pista que me ha dejado la presidenta con la referencia literaria, la mía es sobre la utopía y el camino. Decía el alumno al maestro que decía, maestro, ¿qué es la utopía? Y el maestro decía, pues yo la utopía la veo como algo que está en el horizonte y que es deseable, hacia lo que uno da un paso y resulta que el horizonte se aleja un poco más. Y uno da otro paso y el horizonte se aleja un poco más. Y el alumno le dice, ¿y para qué sirve la utopía? Y dice, pues sirve para hacer el camino. Orduan egin dezagun bidea elkarrekin, zorionak eta egunon. Eskerrik asko.
Bueno, eta ja, ekitaldia bukatzeko familia argazkia egingo dugu. Egingo dugu 4 argazki, bale? Lehenengoa, alkateok, Europako ordezkaria eta udelen ordezkaria, gero, bigarren bat, zuek Bizkaiko Foru Aldundiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkariak eta Eusko Jaurlaritzakoak ere gurekin batera, eta gero, beste bi lurraldeka, Bizkaikoa eta beste bat Gipuzkoakoa, bale? Venga, eskerrik asko dan hori eta barriro bez, zorionak.